Efektua da oso efektu bitxia mekanika klasikoan agertzen ez dana, eta bakarrik mekanika kuantikoan dugu. Eta esan genuenez, ez da bakarrik esperimentuetan konfirmatu efektu hori, baizik eta efektu hori bera erabili eginda tresna oso zehaztasun handi batekin gauzak behatu egin ahal izateko. Eta hori da tunel efektuko mikroskopikoa. Hauxe garatu egin zen 1982an, eta hauek dira tunel efektuko mikroskopioaren sortzaileak. Hementxe eskerrean dugu Heinrich Rohrer, eta eskerrean eta eskubian duguna da Gerd Binig. Bueno, bitxia bada ere, hauek enpresa batean lan egiten ari ziren, mikroskopio hauxe atera sortu zutenean. Mikroskopio hauxe da, ikusten duzuenez, oso txikia da, ez da itzelezko tresna bat, baina hori bai, gauzak zehaztasun handiarekin ikusi ahal izateko tresna bat dugu. Eta enpresa hori da IBM enpresa, Zurichen dagoen ikerkuntza zentru batean. Tresna honengatik, gero emon zioten Nobel saria pixka bat geroago, baina ez horren beste, 1986an. Bueno, dakigunez, mikroskopio optiko batek badauka zehaztasun bat. Eta normalean ezin dugu ikusi erabiltzen den argiaren uhin luzera baino txikiagoak diren gauzak. Hori dela eta orduan mikroskopio optiko batean daukagun zehaztasuna, gutxi gora bera izan daiteke 1000 Armstrong ingurukoa, bai? Gutxi gora bera. Horrek esan nahi du beraz, 1000 Armstrong baino txikioak diren gauzak ikusteko zailtasunak ditugu. Zer esanik ez, atomo bat ikusi ahal izateko mikroskopio optiko batenekin. Hori ezinezkoa da, gora ezazue atomo baten neurria baita gutxi gora bera, Armstrong batekoa dugula. Baina hementxe dagoen tresna horrekin, posiblea da atomoak begiratzea eta atomoak ikustea. Eta zertan oinarritzen da? Hementxe daukagu tunel efektuko mikroskopioaren eskema bat, nolabait. Hementxe goian daukagu halako punta bat, eta hementxe bebean daukagu lagina. Lagina eta punta bateria batera konektatzen da, lagina negatiboki geratzen da kargatuta, eta punta positiboki geratzen da kargatuta. Hementxe daukaguna, punta eta laginaren arteko distantzia hori nolabait, handituta hementxe eskubian daukagu. Hau da punta, handituta nolabait, hementxe bolak izango lirateken, atomoak izango lirateken, eta lagina daukagu hemen, gainazal bat. Gainazal metaliko bat. Negatiboki kargatuta dagoen ez lagina bera, eta punta positiboki, orduan elektroiek izan dute joera bat laginatik puntara joateko. Ze gertatzen da, hementxe ikusten duzuenez, distantzia bat dagoela lagina eta puntaen artean. Eta hori dela eta esango nezaken, zirkuito bera zabalduta dagoela, ez dagoela itxita beraz elektroiak printzipioz ezin dira pasatu laginatik puntara. Hau da, egiten badugu norabide honetan, zeta norabidean, egiten badugu daukagun elektroiek ikusitako energia potentzialaren irudia, balako gauza bat izango genuke. Hau izango litzateke, erabiliko dugu, ardatzak adierazteko, erabiliko dugu beltza kolorea. Hementxe daukagun helburua da, hau izango litzateke Z ardatza, eta hementxe I ardatzean jarriko dugu energia potentzialaren balioa jarriko dugu. Gutxi gora bera, elektroek ikusitako energia potentziala olako bat izango genuken. Hau da, hemen laginaren barruan energia potentziala 0 bezala jar dezakegu, bestalde puntaren barruan baita 0 bezala, hori bai elektroiak ezin dira laginakirik atera,
Eta hori dela eta orduan beraiek daukate alako barrera bat, utxunera edo kanpora joateko gainditu behar duten barrera bat daukate. Barrera horren balioa edo jar dezako V0. Bai? Beraz, elektroiek daukaten energia potentzialen irudi kualitatiboa bada ere, potentzial langa bat daukagu. Non, adibidez, elektroien barruan dagoen elektroien irudia, gainazalaren barruan dagoen elektroien energia, izan daiteke, izango da V0 baino txikiagoa. Bueno, hori horrela izan da, badakigu zein den, eredu honetan, elektroiek daukaten transmisioaren adierazpena. Hurbilketa honekin, transmisioaren adierazpena da E ber minus B, K, non K hortxe sartzen den elektroien energia eta daukagun langaren barioa, bider A. Non A hori, hementxe daukagun distantzia dugun. A hori izango litzateke, punta eta laginaren arteko distantzia. Orduan, zenbat eta txikiago izan, transmitantzia handiagoa. Eta horrek zer esan edu? Bueno, bi gauza. Esan genuen nola, kuantikoki, klasikoki ezinezkoa da, hementxe dagoen elektroi bat bestaldera pasatzea. Hori ezinezkoa da. Kuantikoki aldiz, bai. Eta hementxe dagoen elektroiak bestaldera joateko duen probabilitatea, hori transmisio koefizientearekin neurtzen dana, honen proportzionala dugu. Zenbat eta txikiago izan, probabilitatea handiagoa. Orduan, ze gertatzen da? Beste aldean dagoen puntatik pasatzen den elektroi korronte bat neurtzeko posibilitate bat daukagula. Elektroiek puntara duten, zeharkatzera joateko duten probabilitate horrengatik. Eta intentsitate bera, elektroien dentsitatea izango dugu, transmitantzi edo transmisio koefizientaren proportzionala. Azken finean izango da, transmisio koefizientea bider lagina horretan daukagun elektroien kopurua. Beraz, azken finean berriro, elektroien korrontea daukagu, baita izango dugu, transmisio koefizientaren proportzionala. Beraz, honen parekoa. Orduan, zer da tresna honek egiten duena? Tresna honek egiten duena da, lehenengo eta behin, intentsitatea neurtu. Elektroi intentsitatea neurtu. Eta balio bat finkatuz, punta mugituko da, balio horren berdina izateko. Hau da, demagun finkatzen dugula intentsitatea hementxe dagoen balio honetara. Gero, punta mugitzen dugu. Eta punta mugitzerakoan ikusten bada, pasatzen bada atomo baten gailurretik, orduan distantzia txikitzen denez, egingo dugu, berriro azaltzeko egingo dugu horren irudia. Demagun, gainazala handituta hause dugula. Hause da, gainazala. Hementxe dugu nolabait atomoak, bai? Hause dugu gainazala handituta. Eta hementxe goian daukagu punta. Punta jartzen dugu, punta jarriko dugu, hause dugu punta, jarriko dugu gainazalaren gainean. Ordan ikusten dugunez, hemen distantzia, punta eta gainazalaren arteko distantzia hause dugu. Eta distantzia honetan, egonik, punta honetatik I intentsitate bat pasatzen da. Beraz, hementxe dugu A hori, distantzia, eta hortik pasatzen da I korronte bat. Egiten dena da, beste mugitzen da punta, eta alboko puntu batera joaten da, gainazaren alboko puntu batera joaten da. Gertatzen dena lehen, kasu honetan ikusten dugun bezala, atomoaren gailurrean geundela. Kasu honetan, atomo hori pasatu egin dugunez, ikusten dugu nola daukagun, gainazaretik daukagun distantzia handitu egin dela. Beraz, hori da kasu honetan daukagun A. Hori dela eta orduan hementxe daukagun intentsitatea diferentea izango da, I'. Eta distantzia A' dituko dugunez handiagoa denez,
korrontea, neurtuko duen korrontea txikiago izango da. Orduan, segiten da, punta egiten dena da, mugitu egiten da, lehengoko intentsitatea berdina I hori izan arte. Orduan, kasu honetan, punta hori beherantza joango da, intentsitatea aurrekoaren berdina izan arte. Eta horrekin zer da lortzen duguna? Horrekin lortzen duguna, kontutan hartzen badugu nola intentsitatea haren proportzionala dela, orduan aurreko haren berdina lortu arte, mugituko dela punta. Karo, mikroskopioak ez du zuzenean aneurtzen. Mikroskopioak egiten duena da intentsitatea neurtu, baina intentsitatea neurtuz baita A horren neurria jakin daiteke. Orduan, punta horrek egiten duen mugimenduarekin identifikatuz, mugimendua irudikatuz, posiblea da puntu diferenteetan eginez, egiten duena, mikroskopio egiten duena da, puntu diferenteetan jarri, eta gainazala eskaneatzen du puntu diferenteetan dagoen intentsitatea neurtuz. Eta puntu horrek egiten duen mugimendua irudikatzen badugu, azkenean berreskuratzen dugu nolabait gainazal horrek duen topologia. Era horretan funtzionatzen du, printzipioz. Karo, ikusten duzuen ez nola, A hori esponentzialen berreduran sartzen denez, intentsitatearen aldaketa txiki batzuk itzelesko intentsitatean aldaketa sortzen duela. Hori da, intentsitatea neurtzeko ahalmen handia izan ezkero, haren zehaztasuna oso handia izan daitekela. Eta hori dela eta, tresna horrekin posiblea da gainazal batean dauden atomoak ikusi alizatea. Esate baterako hementxe daukagu, tunel efektuko mikroskopio baten bidez lortutako irudi bat. Hementxe urdinean ditugunak, hauek dira burdinezko atomoak. Hauek dira burdinezko atomoak. Eta gainazala hementxe dagoen gainazala hau, da kupreko gainazal bat. Orduan, kasu honetan, posible izan da, hementxe kupreko gainazal horretan dauden burdinezko atomoen irudi bat izatea, ez? Eta, karo, gaur egun idea horrekin, tunel efektuko mikroskopioaren idea honekin, garatu egin da, eta ez bakarrik atomoak behatu baizik eta posiblea da identifikaturiko atomo baten gainean jarri, eta punta eta gainazalen arteko potentzial diferentzialekin jolastuz, erakarri indezakezu, hortze dagoen atomoa puntan jarri, eta puntan jarrita eta erakarrita egon eta gero, mugitu nahi duzun lekura punta hori, eta berriro potentzial kontrakoa aplikatuz, jarri lehen harturiko atomo hori gainazalen nahi duzun beste puntu batean. Hau da, posiblea da mugitzea atomoak eta jartzea nahi duzun gainazalen beste puntu batean, eta horrela eraikiz egitura atomikoak. Hau da, honen bitartez, tunel efektuko mikroskopioaren bitartez, posible izan zen atomoak mugitzea, eta horrekin hasiera ematea gaur egun horren potoloa den zientzia eta ezaguna den zientzia horri, ez? Nanozientziaren hasiera posible izan zen, halako tresna hause lortu egin zutenak. Eta horren sortzaileak edo, Heinrich Rohrer, baita Donostia International Physics Centerrekin bere harreman handia eta estua zeukana, eta Georg Wiener.